Eguerdiko 12 puntu-puntuan pronostikoak beteta 22 eta 14 irabazi zieten Salaberriak eta Gaskuek Amiano eta Eskirozi Bart Barañaingo Retegi pilotalekuan binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako 6. jardunaldiko 2. norgehiagokan gogora ezagun aurreko astean batetik Salaberriak eta Gaskuek galdu egin zutela Gernikako Santanape pilotalekuan Peña eta Salaberriren aurka eta irabazi egin zieten Munitibarren Amianok eta Eskirozek Dario ordezkatu zuen Eigureni eta Lozari honen bestez bibikoteak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, baina Andoni Gaskueren hasiera ikusgarria izan da benetan, pilotaka daia guztiak ezker horman sartu ditu Larraintzarko atzelariak, oso maila ona eman du, guztiak gozatu ditu eta Eskirozek bai eutsi egin dio, baina bigarren zatian hori hasierako karga hori nabaritu du Makirriain Ezkabarteko atzelariak. Partida hasiera ikeragarri gogorra izan da, seina berdindu dute, ez du inor markagailuan joaterik izan eta batez ere atzelariak izan dira protagonista, aurrean egia da, Unai Amiano saiatu dela behin baino gehiagotan erritmoa ezartzen, baina batez ere aipatu dugun bezala Andoni Gaskue izan da protagonista, pilotakada guztiak zuzen askoak jo ditu, ezker horman sartuta eta Josu Eskirozek eramaten bazituen ere, gerora hori nabaritu zaio. Bigarren, hor, seinako horretan, hautsi da apur bate partida, 11 eta 7 jarri baitira aurretik, eta, hor, ja, esango dugu, beste partida bat hasi dela, era bat are gehiago nagusitu dira Salaberria eta Gaskue, 12 eta 9 lehen etenaldi horretara iristean, eta Gaskue pilotari elegantea da. Eta badakigu, txapelketa hasiera ez zutela bat ere ona izan, badakigu baita ere Salaberriak zenolako arazoak izan dituen udara honetan zehar, zenbait partida jokatu gabe utzi behar izan zituen Mastersean, eta erritmo hartzea ere kosta zaio, lauterdikoa ere ez zuen bat ere ona egin, eta hori konfiantzarako ez da bat ere ona izaten, eta txapelketa hasieran hori gertatu zitzaien, Gaskue ezin agindu zibili zen, gainera pilota garbia galtzen, eta ondorioz erraztasun handiak eman zituzten, baina jardunaldiak aurrera joan diren enean, euren maila hartzen joan dira, euren maila igotzen, eta erakusten ari dira egungo txapeldunak aurten ere hautagai izateko, hautagai izateko bikotea badirela, ez da. Jada Amiano saiatzen zen, hor aurrean eta bere ezkerbolea horrekin, ezkerbolea aparta baitu eta bere ezkerra izanik ala ere aparteko distira dauka, eta pilotaleku honetan ere, nabaritu da ez, batez ere atzera botatzerako garaian, eta abar zenolako pilotakadak jo dituen Irungo aurrelariak, eta hala ere 18 eta 11 aurreratu dira, bigarren zatian ez dute maila jaitsi, gainera Josu Eskiroz nik uste nekatu egin dela, baita ere atzetikan jada ez zuen berdin kentzen, pilota garbi batzuk ere galdu ditu, eta Gaskue gehiago izan da atzean, agindu nabarmen, eta azkenerako aipatu bezala 22 eta 14, azken sake hori gainera Unai Amian hori kanpora joan zaio, eta, une honetan testu inguru interesgarrian, ipini da txapelketa, izan ere Salaberriak eta Gaskuek 3. puntua eskuratu dute, hau da lidertzatik garaipen bakarrera dago Nafarroako bikotea, eta aldiz Amianok eta Eskirozek 4rekin jarraituko dute lidertzan, baina 3 bikote daude lidertzan, eta tantoa beraxagatik une honetan Murua eta Gabirondo dira lider. Gogoratu beraz, Salaberriak eta Gaskuek 22, Amianok eta Eskirozek 14 Barañainen.